Kaixo! Kaixo! Buma miro. Eta naro gara. Eta gaurkoan Momo liburuaren aurkezpen txiki bat egingo dizuegu. Liburu honek Momo izena du. Liburuak 1973an idatzi zuen! Liburu honek Momo du izena. Liburua 1973an idatzi zuen Mitxelendek. Mitxelendek 1929ko azaroaren 12an jaio zen, Munitzen, Alemanian. Eta 1975ko abuztuaren 28an hil zen Filderstaden 65 urterekin. Fikzio eta umeen fantasia idazten zuen. Batez ere amaigabeko historia eta Momo idazteagatik ospetsua da. Haren lana 40 hizkuntza baino gehiagotara itzuli dira. Liburuak gaur egungo gaiak aurkezten ditu, hala nola, adiskidetasuna eta denbora. Momo oso gauza berezia duen eskatua da. Entzutearekin bakarrik lortzen du beste pertsona bat ondo sentiaraztea. Halako batean jangurisak irabetatzen dira eta biztanleen bizitza aldatzen dute. Gizonak denbora lapurtzen dute. Jope, baina eskizitatea atzen. Momo, gauza honak egiten zaiatzen da bere bi lagun minekin, Gigi Cicerone eta Beppo Kale garbitzailea. Liburuaren pertsonai nagusiak, Momo, Beppo Kale garbitzailea, Gigi Cicerone, Jaungrisak, Oramaizua, eta Kasiopea dortoka dira. Kasiopea eta Oramaizuaren laguntza sadizkietasunari buruzko irakaspenak ematen ditu. Niri liburu... Kanpoko narratzailea bereizten da, eta ez du historioan parte hartzen. Liburua hiru ataletan banatzen da. Niretzat liburua batsegina izan da, mota hauetako liburuak asko gustatzen zaizkidalako. Hasieran liburuaren itxura ez zitzaidan asko gustatu, baina pixkanaka irakurtzerakoan gero eta gehiago gustatu zait. Hau bezalako beste liburu bat irakurriko nuke. Ba, ez nago aduzurekin. Ze ba? Niri liburu hau oso espergai iruditu zait, asko irakurri behar izan dudalako, eta beste motatako liburua gustatzen zaizkidalako. Animatu eta liburua irakurri dezazue. Agur!